Jauna, Jesu Kristo zure semeak, bere odola gugatik isuriz, sortu zuen Pasko misterioa. Izan gogoan, zure bihotzona eta agertu zure errukia. Egitzazu santu zure seme alabak eta zaindu beti, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Isaías profetaren egunetik. Ara, nire zerbitzarian aurrera aterako da. Handia egingo da eta koratua izango. Asko, hartaz ikaraturik erditu baziren ere, hartaraino baizuen giza itxura galdu eta gizona zen ere ez baitzuen egin. Gero, hariturik erdituko dira jari asko. Eta erregeak haren aurrean hitzik gabe erdituko dira. Egun baino esan bezala ikustean, eta entzunetzena begiratzean. Nork sinistu du guk esandakoa, nori agertu zaio jaunaren esoa. Kinua bezala hasi zen haren aurrean, zuztarra lur lehorrean bezala. Ederrik eta giza hatzik gabe ikusi genuen. Eta itxura atxerutik gabe, paregarri eta gizonetan azkenako, oinazte gizorekinean, neke berrerakiena, ez ikusi egiten zaienetakoa, gaitzetxea eta baztertua. Gure nekeak hartu zituenarek eta gure minak eraman, lepradun bezala geneukan, jakoikoak joa eta lotxatzea. Gure pekatuengatik alderik gabe zuratua, gure gaiztakeriengatik txikitua. Haren gainera egon zen, guri akera ematen dugu zigorra. Haren zauriek setatu dituzten, Judenok argitatuko ginen, bakoitza bere bidetik, eta jaunak haren gainera ezarri zituen gu guztiok txarkeriak. Gaizki zerabekiten, baina bera makurtu egin zen, eta ez zuen ahonekinekin. Arrategian darabaten arrakunean bezala, hile guztaien horrean argia bezala. Isilik egon zen ahonekinekin gabe, zuzen gabeko gauzitan galdu zuten. Norkartu zuen aintzakotzat haren etorkizuna, bizi duten lurretik kendu egin zuten. Nere herriaren pekatuengatik hil zuten. Gaizkile artean lur eman zioten, eta pekatariekin haren ekonomia. Nahiz eta berak bidegabekegiarik ez egin, eta haren ahotik gezurrik ez galki. Jaunak nekeetan lehertu nahi izan zuen, bere bizia ordaindu ematen badu izango du ondorengo ugari. Luzatuko zaizkio egunak, beteko da jaunaren nahia haren bitartez. Bere oinazten sari ikusiko du argia eta asako da. Jasantuaren bidez nire sartzaileak zuzentasuna emango dio askori. Haien hutsegiteak bere gain hartuz. Horregatik, jendetzak emango dizkiot nik bere parte. Giza taldeak izango ditu harrapaki. Heriotzak eman baizuen bere
Jauna, zuekin, Jesukristo, gure jaunaren ekardia, santuaren ingurutik. Aldietan Jesus, zedon horrekaz beste atera, atera zen bere ikasleekin. Bazenan baratze bat, eta haintxe sartu ziren bera eta bere ikasleak. Xiltetu bezakezu, konklusioa. Judas saltzaileak ere bazekien lekura, maiz joaten baizenera Jesus bere ikasleekin. Judas orduan, apaiz nagusien eta Pariserren morrotalde bat eta zaintzaile batzuk harturik, han sartu zen argi-ontzi, zuzi eta armekin. Jesusek mundu baizekien zer zetorkio gainera, bidera eta honela esan zien. Noren bila zatozte, eta haiek Nazareteko Jesusen bila. Eta Jesusek haiek ni naiz. Antzetorren haiekin batean Judas saltzailea ere. Ni naiz esan zienean, atzeraka, lurrera erori ziren. Jesusek galdetu zien berrizaren, noren bila zatozte, eta haiek Nazareteko Jesusen bila. Jesusek erantzun zien, esan dizuet, ni naizela. Nire bila bazatozte, utzi ezagizue hauek joaten. Horrela zen berak esandakoa. Zuk nire ardurapean utzi zuizkidanetatik ez dut inor galdu. Orduan Simon Pedro zeramakien ezpata atera eta apaiz nagusiaren morroia jo zuen eta eskuineko berari egin zion. Morroi honek Malko zuen izena. Jesusek orduan honela esan zion Pedrori. Sar ezazu ezpata bere zoroan, ez da bada edan behar, aitak eman didan kamizak. Judaritateak, haien agintariek eta judutaren morroiek hartu zuten Jesus eta loturik Anasenera eraman zuten lehenengo. Anasoni Kaifasen erdagia beroa izen, eta Kaifas bera urte hartako apaiz nagusia. Eta Kaifas zen gainera judutarei halako kontseilu eman ziena. Hobeda, gizon bakarra izan herriarengatik. Simon Pedro eta beste ikasle bat Jesusen atzetik zihoa zen. Beste ikasle hori apaiz nagusiaren ezaguna zen, eta Jesusekin batean apaiz nagusiaren jauregian sartu zen. Pedro berriz atarian gelditu zen. Atera zen beste ikasle hori apaiz nagusiaren ezaguna alegia. Neskameak ezaiari egin zion eta Pedro barrura sartu zuen. Neskameak ezaiak orduan esan zion Pedrori. Zu ere ez ote zera gero gizon horren ikasle. Eta Pedro, ni ez. Morroiak eta sartutzaileak sua piztu eta berotzen zeuden, hotz baizen. Pedro ere haintxe zegoen besterekin, batean zutik berotzen. Apaiz nagusiak bere ikasleen eta bere erakusien batera egin zion Jesusi, eta Jesusek erantzun. Nik mundu guztiaren aurrean hitz egin dut, sinagogan eta jauretxean, judutar guztiak biltzen diren lekuan, erakutsi dut nirekin, eta ez dut ezer esan. Zergatik galdetzen didazu niri, galde ezaiezu nire entzulei zer esan dieran, bere dakite nik esandakoa. Hori esan bezain esker, han zegoen morroi batek masailekoak eman zion esanez. Horrela, erantzuten aldiozu apaiz nagusiari. Eta Jesusek, gaizki hitz egin badut, esaidazu zertan, baina ongi hitz egin badut, zergatik jotzen dauzu. Orduan, Anasek, Kaifas apaiz nagusiaren gana bidali zuen lotuta. Han zegoen zutik Simon Pedro berotzen, eta esan zioten. Zu ere, ez atzera horren ikasleetakoa. Pedro, ukatu egin zuen esanez, ez, ni ez. Apaiz nagusiaren zerbitzatik batek, Pedro, egarriak moztu zuenaren nahile batek, esan zion. Ez ote zaitu bada, neronik ikusi berarekin baratzean.
zen salakuntza dakar zuen gizon honentzat, eta haiek gaizkiri ez balitz ez genizue ekarriko, eta Pilatok eraman zuen zeudekin, eta epaitu zeudon legez. Judutarren orduan, guk ez dugu inor hiltzeko eskubiderik. Horren zen, Jesusek aldez aurretik esandakoa, nolako heriotzaz hilko zen alegia. Sartu zen berriz Pilato auzitegira, deitu zion Jesusi eta esan zion, zu judutaren erregea zera. Jesusek erantzun, zure buruz galdetzen adierazu hori, ala besteren batek esan dizu niretzat. Pilato, judutak autogaiz badani, zure herritarrek eta apaiz nagusiek ekarri zaituzte digana, zer egin duzu. Jesusek orduan, nire erregetza ez da mundu ontakoa banitz nire erregetza, nire zaintzaileek gogor egiten dukate. Ni judutaren esku geldi ezten nire erregetza ordea ez da hemengoa. Pilatok erregezera beraz, Jesusek erantzun zion, zer horrek diozu, errege naiz, hortarako jaioa naiz, eta hortarako etorria mundura. Egiari aitormen egiteko, egiaren atenak entzuten du ere hitza. Pilatok orduan zer da egia, hori esan da, berriz ere judutarren atera eta esan zuen. Nik ez diot terrorik hartzen duzuen hori, baina ohitura da zuen artean Paskoa gaizkiri bat askatzea. Nahi alde zuen judutarren erregea askatzea. Haiek berriz behar dakar. Ez hori, Barrabas baizik, Barrabasau lakurra zen. Pilatok orduan Jesusen eta zigorratzeko adotu zuen, eta gudariek arantzazko koroia egin eta buruan ezarri zioten, eta soldata gainean purpurazko sondaineko jantzi eta herrian honela esaten zioten. Agur judutaren errege, eta masaileko gaztean ekiten. Atera zen Pilato berriz eta honela esan zion judutarrei. Hemen dakar zuen berriz ere gizon hau, jakin ezazuen ez diodala errorik hartitzen. Atera zen bat Jesus, buruan arantzazko koroia eta soldatan purpurazko sondaineko bazobera, eta Pilatok esan zien. Hemen duzue gizona, apaiz nagusiak eta duda mutiak gure ikustean deabarka hasi ziren, josi honi, josi burutzean. Pilatok ordea, hartza zuen eta josi zuen burutzean, nik ez diot errorik hartitzen. Judutarren orduan, guk badugu legea eta gure legez heriotza merezi du, jangoikoaren seme egin baitu bere burua. Pilato, hitzoiek entzutean, gehiago beldurtu zen, eta berriz ere auzitegira sarturik honela mintzatu zitzaion Jesusi. Nongoa zerazu, baina Jesusek ez zion erantzun. Pilatok orduan ez adierazu ezer erantzun nahi. Ez aldakizu badudala nik eskubide, zu askatzeko eta eskubide zu burutzean josteko. Jesusek orduan ez zenuke nire gain horrelako eskubiderik izango goitik eman ez balitzaizu. Horregatik, ni zure esku utzi nauenak error
bat ipintzeko agindu zuen Pilatok. Honela zioen idazkiak, Jesus Nazaretarra da, judutarren erregea. Judutar asko irakurri zuen idazkuna. Hiritik hurbil baitzegoen Jesus gurutzean jositako lekua, eta idazkuna hiru hizkuntzetan idatzi baitzuten, ebakeraz, latinez eta grekoz. Judutarren abiz nagusien moduan honela esan zioten Pilatoni, ez ipini judutarren erregea, baizik honek esan du judutarren erregea naiz. Baina Pilatok idatzi dut eta idatzi nahi dago. Gudariek Jesus gurutzean josi zutenean, haren jantziak hartu eta lau zati egin zituzten. Gudari bakoitzarentzat zati bana. Soinekoa berriz utzi egin zuten. Joskuek galdera zen soinekoa, goitik behera erabateioa, eta elkarri esan zioten, ez dezagun zatitu, baizik txotxe egin dezagun zeinekin ateratzen zaion. Horrela bete zen liburu santuak dioena, nire jantziak berentzat banatu zituzten, eta nire soinekoa txotx egin zuten. Hori egin zuten gudariek. Jesusen gurutzearen urdiak zeuden, bere ama, Amaren Gizba, Kleofas Maria eta Maria Magdalena. Jesusen bere ama ikustean, eta han bertan berak hain maite zuen ikastea, honela esan zion amari, Andrea, horra hor zure semea, eta gero ikasleari, horra hor zure ama. Eta ordu ezkero, ikasleak bere etxean utzi zuen Maria. Gero, Jesusek dena betezera ezaguturik, liburu santua betezerik honela esan zuen. Egan naiz. Bazenan, ozpinez betetako txatua, eta ozpinetan guztietako beraki bat gainabera muturren loturik Espainiara eman zioten. Espainia ozpinean hartu ondoren, honela esan zuen Jesusek. Bete da dena, eta burua bakoirik azken arnasa eman zuen. Eta baitarte txapatez eragoitatuko behar. Judutarrek orduan prestaera egina zelako gorputzak larun batez gurutzean geldirik zitezen, larun batura egun handia baitzen, berna ezurrak hautsi eta gorputzak handik entzeko eskatu zioten Pilatoni. Etorri ziren gudariak eta Jesusekin batean gurutzean jositako lehenengoari eta besteari berna ezurrak hautsi zizkieten. Jesusen iritsi zirenean ordea, hiria zegoela ikusirik, ez zioten berna ezuren hautsi, baizik eta gudari batek lantzaz sageresa zudatu zion, eta berehala odona eta ura atera ziren. Ikusi zuenak berak aitortzen du hori, eta egiazkoa da haren aitormena. Berak badaki egia dioela, zuek ere sinez dezazuen. Guzti hori liburu santuak dioena betezetik gertatu zen. Ez diote ez hori gautsiko. Beste leku baten, hau dio, ikusiko dute zulatu zutena. Gero, animatean Josek, bera ere Jesusen ikaslea baitzen, naiz ez dutuka, judutaren bidurrez, Jesusen gorputza erabaten uzteko eskatu zion Pilatoni. Pilatok eman zion gainera, haren gogoan joan, eta eraman egin zuen Jesusen gorputza. Etorri zen Nikodemo ere, lehenengo aldiz Jesus ikustera gabezkoa zenak, mirraz eta alogozko nahasatetik ehun bat dira zekarrera. Hartu zuten beraz, Jesusen gorputza, eta usain gozotzan zuturik, dena oiaretan datu zuten. Judutarren egon figura den bezala, Jesus gurutzean jositako lekuan, bazen baratze bat, eta baratzea lagu arte, inor erortzik abeko berri bat, eta judutarentzat prestaera
zerua zeukan, bere ondorengo bezala. Arroka gainean eraikiko dut bere eliza, eta ez zion esan genezake bere toki hori kendu ukatu zuelako, baizik eta hor konfirmatu zuen. Guk ulertzeko ere jagoikoaren bakazioa erabatekoa dela. Ez dela bakarra bai bakarrik duzu, baizik eta erabatekoa. Ezer gertatu izan ez da bezala. Bigarren momentua aipatu nahi nuena, da Pilato Jesus balkoia ateratzen duenean. Pentsatu behar dugu, zuenezko jardua, sekuleko torturak jasan duen ateratzen Jesus, arantzazko gogoa, dena odonetan, urdurazko zerbait jarrita, olako soineko ondilo jarrita, ezin hasi zutik egoteko indarri gabe esan genezake, eta horrek konpasioa bizi beharrean eta Pilatotara pentsatzen zuen, Pilato joan zen, Jesus errugabea zela. Horregatik inaratzen zituen, baina beti ez justizia bilatuz, baizik eta berantzak inportantean izan zen inguruekin, plazan zuen jende guztioekin ogi egitzea. Eta momentu horretan ikusten dugu horreko reakzioa, josi burutzean, halako gogorkeri hori, esatu behar dugu jagoikoari guk sekulan izan ez dezagula bihotzean, baizik eta segi dezagula baitasuna. Jesusen ekarriak batez ere hoxe adierazten nahi baitu jagoikoak maite gaituela, eta gure alde bizitza sufrituz emateraino maite gaituela. Eta nahi dugu ere maitasuna zeratu bezala eta elkar bita ezagula. Eta azkenik hirugarren momentua, eta beti batuko dut, da Jesus gurutzean zegoela, hilzorian arnasa ezinakuz hilzorian zegoela, esandako azken hitz eder benetako bat aipatu nahi nuke. Joan bere ikaslean zen, Maria bere amare bai, eta esan zion horra hor zure ama, horra hor zure semea. Eta kristautasunean hasieratik ulertu da mundu guztioi, historia osoko kristau guztioi amatzat eman zigula Jesusek bere ama. Azken arnasa eman behar zuen momentuan, bere baitasunik handiena eta bere gauzatik preziatuena utzi nahi izan zigun Jesusek. Eta orain eskariak egingo ditugu, gaurko eskariak, modu berezi batean egiten dira ostira santu. Senideok, egin dezagun otoitz jainkoaren egiza santuaren batean, gure jaun eta jainkoak bakea, batasuna eta laguntza eman dezaiola mundu zabalean, guri berriz bizi modu baketsua, jainko aita ahal guztidunak goresteko. Jainko albuzidun beti erekoa, Kristo gan herrialde guztiei agertu diezu zure egitza, zaindu ezazu zure maitasunaren egitza mundu guztian zabaldurik dagoen zure egizak, sinismenean sendo iraunezan eta zure izena aitortu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz Francisco gure aita santuaren alde, gotzai mailara deitu duen jainkoak sendo gorde dezala bere eliza santuaren onerako, jainkoaren herri santua zuzen dezala. Jainko albuztiru beti erekoa, zuk eratzen dituzu diren guztiak zure jakituriaz, entzun bihotzunez gure ondoitzak, eta gorde ezazu maitasunez guretzat aukeratu duzun aita santua, zuk giratzen duzun kristau herriak hartzai honen ardurapean, aurrera egin dezan sinismenean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoitz, Kristorengan sinisten duten senide guztien alde, egiari jarrai dezaioten beren bizitzan eta gure jaun eta jainkoak bere eliza bakarrean
bildu eta zaindu ditzan. Jainko albuztidu betirekoa zure seme alaba sakabanatuak biltzen dituzu eta bildutakoak zaintzen. Begira bihotzunez zure semearen hartaldeko ardiei, bataio berak santu egin dituenak, egiazko sinismenak bat egin ditzan eta maitasun lokarriak elkartu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun, otoitz jainkoa da sinisten ez dutenen alde. Egin dezagun otoitz jainkoa ezagutzen ez dutenen alde. Beren kontzientziari zintzo jarraituz jainkoa gana hel daitezen. Jainko albuztidun beti erekoa zuk egin dituzu gizon emakume guztiak, beti zure bila ibil daitezen, eta zu arkiturik zugan atseden izan dezaten. Egizu mundu honetako neke eta estualdietan denek ikus ditzatela zure bihotz onaren ezaugarriak eta zure sinistekunen testigantza. Horrela pozik aitor dezaten, zu zerala egiazko jainko bakarra eta guztion aita Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta azkenik aurtengoan, egin dezagun otoiz pandemia sufritzen ari diren guztien alde. Jainko ahal guztidun beti erekoa, emaiezu indarra, gaixorik daudenei, konsuoloa norbait galdu dutenei, emaiezu bizkortasuna, sendagile eta medikuntza munduan lanean ari diren guztiei, eta lehenbairen bukadadila mundu osoa sufritzen ari den pandemia, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta gaurko ospakizunak hiru ditu. Lehenengoa, oaintxe botatu dugu, hitzaren liturgia. Batez ere, jaunaren ekarria entzunez eta eskaria eginez. Orain bigarrena da, gurutzea adoratzearena. Aurtengoan ezin musu eman, pandemia dela eta. Beraz, etorriko naiz gurutzearekin prozesio bezala eta denok bihotzetik, emango diogu musu bihotzetik adoratuko dugu, bakoitza bere tokian, gero bukaeran belauniko jarritan. Eta gaurko ospakizunaren azken parte gaiatu gara. Eta gaurkoan Jesusen eriotza, Jesusen eriotza, nola ari geran gogoan hartzen, ez dugu osabraziorik, ez da eukaristia ere ospatzen, eta atzo osabrazitako jaunaren gorputza hartuko dugu. Eta zutik jarrita, esango dugu Jesusen berberak erakutsitako otoitza. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure
Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren margarituak. Egin dezagun odoitz. Jainko alduztinun beti ebekoa. Zure seme Jesu Kristoren eriotza eta piztuera doatxoaz eraberritu gaituzu. Zaindu ezazu gugan zure maitasunaren egintza. Misterio honetan parte harturik, zure zerbitzari izan gaitezen beti. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.